Dutxa hartu eta uretara salto. Hasi da Sinkro Urbarri taldearen entrenamendua Etxebarriko kiroldegian. Musikaren erritmoak agintzen du. Melodiari jarraituz egiten dituzte akrobaziak urrazpian eta urrazalean ere. Zailtasuna, erresistentzia fisikoa eta irudikapen artistikoa baloratzen dira. Atletak penalizazio artezake nekatuta dagoela transmititzen badu, grazia barik dantzatzen bada eta igerilikoren ondoa edo ertzak ukitzen baditu. Kirol olimpiko honetan asko zaindu behar da elikadura. Pasta, oilaskoa, fruta, badakite, azkenean, ez daki gorrotatu, baina luzea direnean, aspergarria pitin bat badala. Ura sudurrean sartzea ekiditen du pintzak. Zenbatek euren bainu jantzietan dute ordezkoa gordeta, baina uretan moldatzeak badu bestelako sekreturik. Joan praktikatzen eta hartu teknika, elkarrik hori. Egunerokoan funtsezkoak diren balioak lantzen dira igerik eta sinkronizatuan. Elkartasuna bestekiko, koordinazioa haien artean eta disiplina, autokontrola, eta orduan balore horiek gero bizitzan oso praktikoak dira. Sakrifikatzean merezi du beraz. Kirol honek ez ditu jarraitzaile asko Euskadin. 3 dira modalitate hau lantzen duten klubak eta marka hori haustea espero dute etorkizunean.